uste du grebaroko horrak momentu honetan funtsesko bi helburu bilatzen dituela edo bere papera bitan laburbiltzen degula. Bata da erabakietan parte hartu behar degula gehiengo soziala. Guri herritarrei herriari bota egin zaio erabakigune guztietatikan, bota egin zaigu gure eskakizunak eta gure beharrak erabakigune horietatik kanpo gelditu egin direlako. Krisiaren gestioa guztiz antidemokratikoa izaten ari da, demokratikoa izango balitz ezinezko izango litzatekelako hartzen diren erabakiak hartzea, eta guk bi aukera ditugu: begirale bilakatzea, pasibadidadean eroriz begirale bilakatzea, edo gure parte hartzea aldarrikatzea, baina batez ere gure parte hartzea aurrera eramatea, ez? Eta beraz greba orokorra da eta mobilizazioak dira, ba, instituzio barruetan egin ez dezakeguna herrietan egin ahal izatea. Beraz parte hartze demokratiko eta desobedientzia ariketa bat, ez gaude isilikan egoteko prest, ez gaude buru makurregoera hau zertan bukatuko den begirale izateko prest, eta guk gure ahotsa ditugun bideen bitartez jakinaraziko dugu. Eta bigarrena da, guk badakigula eta behin eta berriro esaten dugu eragileak, esaten dugu sindikatuak, egoerak arrazoia ematen digula behin eta berriro. Esan genuen krisi honetan gauzak aldatzen ez baziran, murrizketak etorriko zirela, erreforma bortitzak etorriko zirela, baina argi dagoena da arrazoia edukitzea ez dela nahikoa. Arrazoiarekin batera indarra eduki behar da, eta hori indarra ematen diguna da gehiengo bat izatea, ondo antolatuak egotea, gure eskubide uko ez egitea, eskubide horiek modu kolektibo batean borrokatzea, eta hortikan etorriko da alternatiba behingoz nagusitua alizateko aukera. Nik uste dut behar dutela herrialde guztiek, herri guztiek behar dutela eredio propio bat, eredu desberdin bat, eta gu hori Euskal Herrian borrokatu egin behar degula. Ikusten dugu Greziara, ikusten dugu Portugalera, eta eskatzen dute egoera guzti horiek eredu desberdin bat, bakoitzak bere ezaugarrien gainean eraiki itakoa, bakoitzak bere herriari begiratuz eta herriari hitza emanez eraikitakoa, eta barrez, beraz guk egin deguna da herri guztiek egiten ari diren edo egin behar duten borroka hori Euskal Herrian kokatzea. Guk propioa diogunean esaten deguna da batetikan ezberdina izan behar duela, azken finean inposatzen ari zaiguna da sekulako reforma kapitalista, kapitalismori basatiena esartzeko, eta horrek badu alternatiba, justizia sozialen oinarretutako eredu bat erekiko badugu, beraz propioa ezberdina izan behar duelako, propioa guk geuk eraiki egin behar degulako, Euskal Herritarrak izan behar garelako eredu horren protagonistak, eta propioa bertan ditugun baliabide, bertan ditugun bitarteko eta bertan ditugun ezaugarri araberakoa izan behar dela, ez? Hori da esaten deguna, eta horrekin batera martxan jarri dugu iniziatiba bat gure ustez garrantzitsua, ez? Eta da eredu propioa izan behar du, baina zein da eredu hori? Ba, begira, ez dugu bakoitzak berea definitzea nahi. Nahi dugu herriak egitea herri ekimen bat, herri ariketa bat, eta karta sozial batean eredu horren inguruko adostasun handi bat bilatzea, ez? Beraz, grebaz gain hori da martxan jarri dugun iniziatiba, eta gure ustez eredu propio horren eraikuntzan aurrera urratxe handia ekarriko duena.